Egunon, gaur ikuspegi grafikoaren ezaugarriak nola maneiatu ikasiko dugu. Aurretik, bost funtzio hauek txertatu ditut sartu lehiatilaren bidez. Danak batera aztertzea oso korapilatsu izango da, orduan izkutatuko ditut. Eta bakarrik lehenengo hautsiko du begi bistan. Ikusten ari garen grafikoaren itxura aldatu ahal dugu gure interesen arabera. Esate baterako funtzioaren izena aldatu ahal dugu, etiketa bakarrik izena izan beharrean jar dezakegu balioa ere agertzeko, kolorez ere aldatu ahal diogu, lodiagoa ere jarri garbiago ikusteko. Marraren estilo ere aldatu ahal dugu, kurba jarraia izan beharrean, etena marrastuta ikusteko. Itxiko dugu. Hemen daukagu funtzioa. Marra gorri etenaz marrastuta, bere adierazpena horrela agertzen da sartu eremuan idatzi genuen bezala, ez hemen agertzen den bezala. Pasa gaitezen beste funtzio hau lantzera. Horretarako lehenengo funtzioaren grafika izkutatuko dugu. Bigarren funtzioa, bere ezaugarriak. Funtzio hau ere zatika definitutako funtzioa da, bi baino handiagoa denean berrekiz funtzioa da, eta bi baino txikiagoa diren balioetarako beste funtzio hau da. Funtzionen grafikoa, parabola ganbilarena bai ikusten dugula, baina bestearen grafika ez da agertzen. Zergatik hori, bitik aurrera zergatik ez da ikusten funtzioa, eremu grafikoa mugituko dugu, ea funtzioan nonbait ikusten dugun. Horretarako azken botoi hau erabiliko dugu. Hortxe agertzen da, orduan egon badago bitik aurrera, badago orgoian, momentuz. Dena den osorik ikusteko zoom egin beharko dugu. Zoom egiteko zaguaren gurpila erabiliko dugu, zoom barrurantz, eta kanporantz egin aldugu horrekin. Ikusten dugunez, X eta Y ardatzaren eskala aldatzen da batera. Segun eta non jartzen dugun sagua, ondituko da, edo erabatean, edo bestean. Deskukatzen bagara eta berriz hasierako egorara bueltatzeko, eskumako botoian klik egingo dugu, eta ikuspegi estandarra sakatuta, eskala bat bihurtzen da berriz, eta ardatzak eta ardatzen arteko ebaki puntua, 0,0 puntua, hobeto kokatuta usten dugu. Botoi hau desaktibatzeko edo eskape sakatzen dugu, edo hemen gaudela klik egiten dugu geziaren lekuan. Egin dezagun zoom berriz grafikaren itxura ikusteko. Hala ere, X eta Y ardatzak batera zoom egitea ez da interesgarria kasu honetan. Orduan, komeni zaigu Y ardatzearen eskala handiago izatea. Botoi berberean klik eginda, aldatu ahal dugu bakarrik Y ardatzaren eskala. Horrela, grafika hobeto ikusi ahal dugu. Eta X-ena ere horrela aldatuta, hobeto ulertuko dugu gertatzen dena. Berriz mugituko dugu grafika eta hobeto adierazita dago horrela. Orain besteen funtzio honekin arituko gara. Hau izkutatu, hau begi bistan jarri. Kasu honetan, komeni zaigu zeroren inguruan zer gertatzen den aztertzea. Orduan, hementxe egingo dugu. Eskala ere egokituko dugu, hobeto horrela, eta horrela eginda, balio minimoak eta maximoa asko sarriago daude. Gauza bat orain arte aipatu ez dudana. Funtzioaren grafikaren datuak hobeto ikustarazteko komeni zaigu hemen sare bat izatea. Sistema kartesiarraren sarea. Horretarako eskumako botoia sakatuta lauki sarea aktibatuko dugu.
Horrela, esate baterako, funtzionen masimo erlatiboa eta minimo erlatiboak oso garbi ikusten da zeintzu diren. 0,0 puntua masimo erlatibo izango zen, -1 puntua eta -1 puntuak minimo erlatiboak izango ziren. Jarraian, IX funtzioaren azterketa egingo dugu, edo behintzat bere ezaugarri batzuk aztertuko ditugu. Izkutatuko dugu HX eta IX begibistan jarriko dugu. Berriz, hemen zoom egiteko beharra daukagu. Ezaugarri bat ikusten dugu moduan, joereak aztertzen baditugu, hau eta alde batetik zuzen honetara hurbiltzen dela, bai X-en oso balio negatibo handietarako, eta bai X-en oso balio positiboetarako. Eta I ardatzera ere hurbiltzen da, 0-ren inguruan, eta X lau denean, zuzen honetara ere hurbilduko da funtzioaren grafikoa. Beraz, esan dezakegu asintota horizontal bat daukala eta bi asintota vertikal dituela. Asintota horiek azpimarratzeko nahiko daukagu sartu eremuan idaztea. I berdin 0, X ardatza izango zen, eta beste asintotak X berdin 0, asintota vertikala, eta X berdin lau, bigarren asintota vertikala. Hiru asintota horien itxura aldatu ahal diogu. Horretarako batean jartzen gara, propietatera joaten gara, eta hor, lehenengotik hasita maiuskula sakatuta eta klik eginda, hirurak aukeratu ditugu. Horrela, egin ditzakegu lodiagoak, marraren estiloa etena, eta kolorea ere bereizteko kolore ezberdin bat jarri ahal diogu, berdea adibidez. Ixten dugu eta hemen daude asintotak. Eta asintotak agerian geratzen dira.